Ongi etorri Bizion saiora. Bizitzak ziklo ezberdinak ditu eta gorputza eta burua zaintzea funtsezkoa da etapa guztietan. Mugimendu egokiek eta ariketa egokiek osasuna indartzen laguntzen dute, oreka eta ongizate orokorra sustatuz. Hasteko gaurko saioan yoga eta haurdunaldia uztartuko ditugu. Gorputza zaindu eta ongizatea hobetu erritmo lasaietara egokituz. Mugimendu leunak, arnasketa kontzientea eta jarrera egokituak erabiliz, eguneratze txikiek nola laguntzen duten ikusiko dugu. Gorputzez eta buruz osasuntsu mantentzea beharrezkoa da are gehiago adinean aurrera egin ahala, gaixotasun naiz patologia batzuk landu edota horiek ekiditeko. Adineko askok egiten dute pilatesaren asteko hautua, fisikoaz gain, garuna nola entrenatu ere azalduko dugu gaurko saioan. Az gaitezen bada. Yoga lasai eginez, haurdunaldian ere eskuragarri dugun praktiketako bat da. Gainera, egunerokoan onurak besterik ez ditu ekartzen. Haurdunaldira egokituta, diziplina hau gertuagotik ezagutuko dugu. Begiratzen badugu yogan jatorria, berez yogak bilatzen duena da gure barruan daukagun, naturalki daukagun alaitasuna, bakea eta isiltasuna bilatzea, ez? Eta ez da kirol bat konsideratzen berez, da hori bilatzeko dauzkagun erramintak gaur egun ezagutzen den yoga hau. Eta azkenen lantzen duguna da autokontzientzia bat, barrura begirada bat, hori da azken finean garrantzitsuena. Orokorrean gaur egun daramagun abiadura hori, gainditzen gaitun abiadura hori, pixka bat gestea eta begirada barrura eramatea, ze gaur egun kanporuntz gaude bizitzen erabat, ez? Eta hau da tartetxo bat, hortara dedikatuta bakarrik ez, zure burura, barrura autobeaketa bat egiteko eta pixkat lasaitasun hori bilatzeko. Ardun dagoen emakume baten kasuan, emakume horrek aldaketa asko dauzka, ez, bere bai hormonalki, hormonalki dauzkan aldaketa horiek, emozionalki ere inestabilidadea ematen die eta daude prozesu oso berezi bat bizitzen. Orduan yogak laguntzen du emozionalki ere, pixka bat orekatzen beraien barrukaldea, gero fisikoki ere aldaketa asko dauzkate. Emakumean, haurdun dagoen emakumean gorputzak relaxina bat isurikatzen du eta bere gorputza hasten da irekitzen, ez, haurdunaldirako prestatzen. Eta horrek batzutan tentsioak sortzen dizkie, bai bizkarrean edo zonalde ezberdinetan, eta kasu hortan asko laguntzen du ere, tentsio horiek askatzen joateko. Beraien bizkarrezurra ere aldatzen dijoa, ze sabela ez zaie handitzen, eta orduan bizkarrezurra joan behar du adaptatzen pixu hortara. Orduan horre ere baita tentsioak agertzen dira beraien gorputzean. Arnasketa oso errez batzuk adibidez izan daitezke 4 denboratan arnaz hartu eta 8 denboratan arnaz haustu. Edo 8 oso luzea bada, 6 ere egitea da. Orduan izango zen eroso eseri, ez dauka zergatik horrela izan beharrik, belaunik ere izan daiteke, eta begiak itxita, lehenengo zure gorputzakin kontaktuan jarri, eta eskuak agian ere sabelean jarri itzazkezu, eta nabaritu zure sabeleko kontaktua, zure eskuekin. Eta prest daudenean, 4 denboratan arnaz hartzea daukazu. 8 hustu. Eta arnasketa hau dezakezu 10 aldiz adibidez. Eta laguntzen du lasaitzen. Beti exhalazioa luzatzen dugunean, lasaitzen laguntzen du. Orain praktikatuko dugu eguzkiari agurra, eta da haurdunaldirako adaptazio bat. Batez ere sabela handitzen dio janean. Orduan hasten gara belauniko, eta eskuak bularran aurrea eraman, burua askatu, exhalazioekin, arnaz hartzen bi beso gora,
Arnasa botatzen, katua, burua sartu, ondo zabaldu platoak, arna sartzen behia, burua gora, sabela jetxi, ube alderantziz, pelbisa gora jo, burua askatu, eta berriro, behia, arna botatzen katua, arna sartzen bi besoa gora, eta arna botatzen eskuak bularrera. Eta hau daukazu lau aldiz egitea adibidez. Haurdunaldia segura bada, denak daukate praktikatzea, printzipioz, hau beti medikuari galdetu beharko litzaioke, baina beti daude adaptazioak egitea haurdunaldirako. Jogako posturak, arnasketak, dena adaptatzen da. Batez ere, gauza argien dagoen gauza da, sabela ez da zaiela handitzen eta orduan postura asko ezin dituzte egin, ez? Eta hor ajuste batzuk daude. Ondo datozte pelbisa irikitzen duten postura guztiak, ze hor dihoazte prestatzen, ez, erditzeko. Eta ere baita begiratu beharko zen zerbait da haurdunaldi bukaeran umea ipurdiz baldin badago, ez baldin badu buelta eman, ebitatuko litzake pelbisa zabaltzen duten postura hauek eta egin beharko lirake beste postura batzuk laguntzeko aurrari buelta ematen. Batzutan, sabela zabaltzen handitzen di joanean, hasten da presioa sortzen hemen saihetz tartetan, orduan oso gustora hartzen dute saihetz tarteak zabaltzea. Ariketa bat izan daiteke ezkerreko eskua lurrean jarri, eskubiko besoa hilo, begira esku iruntz giratu, eta hemen arnasketaren inhalazioa eraman ondo betetzen eskubiko saihetz tartea hemen espazioa sortzen. Saihetz flotanteetara eraman. Hemen bost arnasketa egitea dauzkazu, eta bestaldera eskubikoa apoiatu, ezkerreko besoa gora. Eta hemen beste bost arnasketa inhalazioak saihetz tartera eramaten, eta bueltatu. Haurdunaldian bukaeran aurra ipurdiz baldin badago oraindik, ez da komeni pelbisa irikitzeko posturak edo jarrerak egitea. Orduan egingo genituzke pixka bat inbertidak deitzen dian postura antzeko batzuk. Bat izan daiteke hemen, guk ondoko apoiatu, belaunak pelbisan zabaleran, eta ingo genuke pixka bat mugimendu hau barrura eta gora, eta mugimenduak ere baita borobilan egitea daude hor, juteko hemen sabela mobilizatzen aurra zure barruan. Haurdunaldian ongizateak garrantzi handia du. Horregatik, emagin batekin hitz egin dugu. Kirola nola eta noiz egin jakiteko. Eta nola laguntzen duten jarduera leunek gorputzari zein buruari. Egia da, nirekin lehenengo kontaktua normalen haurdun daun emakume batek edo famili batek izaten da hasieran, lehenengo 3 hilabeten. Orduan, etortzen dien hasiera hortan lehenengo sintomak, haurdunaldin sintomak eukitzen ditue batzuk, beste batzuk ez. Orduan, momentu hori izatea gomendioak emateko, bai dietan ingurun eta bai kirolan ingurun edo ariketa fisikon ingurun. Orduan, nik batez azpimarratzen dietena da, komeni dela bizitza aktibo bat mantentzea. Teorikoki gomendatzen da ariketa fisiko moderatue itea asten 4-5 egunetan. 4-5 egun, 40 minutu inguru, ordu erditik hasita 40 minutu ingurua, baina izan behar da neko moderatue. Hori da teoria, gero bakoitzak bere bizitzan aplikau behar do. Ni izan ba naiz betidanik neska oso kirolarie, errezago dengontzat aktibidade hori mantentzea, baina ez ba naiz horren kirolari izan, hasi berriana da gehiago jorratzen mundu hori. Batezke onura dauzkelako haurdunaldin zeharren bizitza osasuntsu bat mantentzeko eta txiki horri ere bai onurak transmititzeko, baina gero erditze prozesune bai bere onura dauzkela ikusi da, eta erditze ondorengone bai txiki horren eziketa behi da eta pospartoa edo erditze ondorengo behi da bere onura dauzkelako bizitza aktibo hori mantentzeko. Dago perfil bat igual emakume batzuk bere aurrekarik diela eta igual aborto edo galera
bi, hiru, lau galera eduki ondoren, bildur batzuk dauzkienak, orduneo zein gauza egin da ere, bildur batzuk eduki ezkie, baina bai dietan aldetik, edo kirolan aldetik, edo igual, jundeket espa batea, edo jundeket, aktibidade ezberdinekiko, errespetu bat edukitzen du, eta nik hori adibidez ikusten dut kirolarekiko. Gero, evidentzian ez da ikusten X kirolein eitekatik gero probabilidade gehiago daola hori galera bat eukitzeko edo, baina bai arrisku faktorek edo odol jario bat eukitzen badu emakume batek lehenengo 3 hilabeten edo indikatzen zaiona da edo gomendatzen zaiona da reposo relatibo edo atsedenaldi bat hartzea, hori bai. Hori ikusten da alde batetik eta beste aldetik kontrakoa. Ikusten da sekula igual kirolik egin ez duenak derrepente haurdunaldi, jakin da haurdundarela, hasten diela hori kirola sustatzen eta derrepente igual atletismo igual ez, baina intensitate handiko kirola egiten da. Hori ere ez da gomendagarriena. Gomendagarri da bizitza aktiboa mantentzea, baina graduala izatea, eta ez derrepente estremota mugitzea. Garrantzitsua da bizitza aktiboa mantentzea, baina betire gure egunerokotasun barrun. Ezin deuna da, edo nahi emagin bezala gomendagarri iruditzezat bizitza aktiboa mantentzea, baina modu moderatu baten. Ez batzu sekula kirola egin, hasi daikezu baina haurdunaldin, baina ezin deuna da estremo batea joan. Eta pertsona oso kirolarin kasun, kontrakoa, haurdunaldin gare, mantendu daikezu kirola egiten, baina eski igual ezin dezu erritmo berdine jarraitu, ze gorputzak igual ez dizu hori eskatzen. Gomendio nire ze esango nieken emakume horiei bizitza aktiboa mantentzeko, gorputzak eskatzen duen arabera eta baita gorputza entzuteko, ze eskatzen dien. Jogaren eta haurdunaldiaren arteko uztarketa ezagutzen jarraituko dugu. Momentu oso berezia bizitzen nahi dira. Egia da gaur egun haurdunaldia sartzen dela gure eguneko bizitzara adaptatzen da, haurdunaldia gu haurdunaldira adaptatu beharrean, eta hor neke asko hasten da sortzen haurdunaldian, eta da momentu oso berezia aurrarekin kontaktuan jartzeko. Eta aurrak amak lan hau egiten dunean, lasaitzeko lan hau, azkenean aurra resonantzia baten dago bere barruan, orduan aurrak ere baita jasotzen du errelajazio hori, lasaitasun hori, eta jaumea jaiotzen denean ezagutzen du egoera hau, egoteko lasai hau. Bera, astean bitan niretzat da, minimoa dedikatzea zuretzat ordu bat eta erdi, astean 2 aldiz izango litzake, hortik gora baldin badaude, edo etxean ero eta praktikatxo batzuk egitea ere arnasketa batzuk egitea daude. Oain zutikako beste postura batzuk, hankak pixka bat indartzeko, eskubikoina zabaldu, besoa gurutzean, eta doblatu eskubiko belauna, eta begirada eskubi aldera eraman. Hemen, variazio ezberdinak egitea daude, adibidez eskubiko besoa gora io, gerlari baketsua, eta hemen berriro saietxak zabaltzen gaude, eskubiko kondoa eraman belaunera, ezkerreko besoa luzatu, eta bestalde ere triangeluak itea dauzkagu, bi hankak luzatu, arnas hartu, eta beti exhalazioekin arnasketakin batean mugimentua. Eskubik eskua peiatu eta ezkerreko eskua gora. Eta hemen arnasketa zabalak egin, berriro ezkerreko eskua luzatzea daukazu, eta bueltatu gerlarira. Eta hau 2 aldekin ingo nuke. Haurdunaldian bizitza dituzten aldaketa horiek goxetasunez bizitzeko, berarentzat espazio bat emateko, bere gorputzari ere laguntzeko prozesu honetan, estiramentuk egiten edo laguntzeko dauzkan inkomodidade horiekin, eta batez ere bere barruan konfidantzare bilatzeko, ze haurdunaldian ere ez da erresa, psikologikoki horre duda asko, beldur asko sortu daitezke, eta bere tartetxo hau hartzea konfidantza eta maitasunarekin konektatzen dio, nolabait. Nik beti izatet pilatesa gorputza eta burua elkar jartzen duen metodo bat dela, eta hortik aurre azte gala
gorputzan osasuna eta gure ongizatea eraikitzen, bai malgutasuna bidez, indar bidez, inkluso kontrol edo estabilidade bidez. Jartze bagea onurak esaten, nik onura pila bat esango nituzke, pixka frekia naizelako honetan, baina oinarrizkoa da nire ustez, ongizate hortan, malgutasuna, bizi estilo aldetikan mugimenduak errazteitula, lesioak prebenitzen laguntzeitula, inkluso minoiek arintzen, eta garrantzitsuna azkenean gorputza indartsu mantentzen laguntzeigula, eta horrekin arnasketa ergonomiko edo fisiologiko bat. Ze estres maila, gaur egungo estres maila honetan, arnas aldetik bastante saturatuta goaz. Buruz gora jartzegea, bi hankak aldakan zabaleran, paraleluan, eta bi eskuak azkenengo saietxetan jarriko ditugu, ukonduak zabalduta, arnasketak inaziko gea. Funtsezkoena, zurretik arnaz hartzian, saietxak transversalki irikitzea, eta arnasa botatzean poliki-poliki, zoru pelbikoa aktibatzen, iztegoaz. Hori da, eta berriro goaz, arnaz hartzen zabaldu, zorbaldak belarritik urrundu, burua atzetik luzatu, eta arnasa botatzean, uztu. Perfecto, sentitu arnasketa, azkenengo bi. Gehien bat, euki berda kontutan, pilatesa ere bai eraldatzen nahi dela, eta pilates metodo batzuk daude oso, adibidez, baletetik datorren gauza da, hortako asmatu zen. Baina eraldatzen junda orduan guztiz, edo zeinei egokitzeko moduan, dazkau edo nik adibidez landu izan ditut pilates terapeutiko aldetikan 6 urteko umeak eskoliosis batetikan, 80 piku urteko jendiak arte, hor ja, helburu gehiago da mugikortasun ona mantendu, indartuta mantendu, lumbarreko minak ez zeuki, inkluso aktibo mantendu, gelditzeko joera hortan. Orduan, abanikoa oso handia da. Eta zubia lantzagoaz, lau denboratina ningo dugu, bai? Orduan, arnasa hartu, botatzean vertebra horno goraldeagoaz, iotzen, eta gelditze geha bertan, arnasa hartzen saietxak zabaldu, eta botatzean, arnasa botatzean poliki horno geizten beraino. Niretzat ezinbestekoa da egokitzea. Ariketa berdina ez da berdina izango patologia o sintoma bat dakan pertsonantzako, edo adibidez belauniko jarri ezin duen pertsona batengan. Biratu berda, ze adina dakan, ze limitazio, ze lesio, orduan guztiz egokitu inber da. Naiz eta pertsona osasuntsu bat izan edo patologia bat izan. Gure funtsezko oinarrizko helburua gaur, hau zabaltzia, arnasa botatzean, txilborra barroa, izkioiak gora, pixu aurrak bota, hori da, arnasa hartu mantendu pixu aurrean, zorbaldak belarritik urruntzea, oso ondo, botatzean aktibatzen, izkioiak gora, eskapulak itxi, oso ondo. Hor, hasiera batean, hartzen dana da, gure mugikortasun amplitudea edo rangoa zein dan hasteko. Esate izutena, igual batzuk ezin duela banketa jarri, belaunak ez diolako ematen 80ko flexio horta, edo belauneko apoiatu ezin duelako. Hor, igual, zutikako beste ariketa batzuk, edo dazkagun beste baliabide batzukin egokitzen haste geha. Baloi adibidez pitbola, rulua, makinak ere existitzeia, 1000 era dazkagu. Ariketa fisikoa ez da ezer ordea entrenamentu mentalik gabe. Eta hori ondo baino hobeto daki Miren Etxeberria Group taldeko Klara Zubizarreta neuropsikologo azkoitiarrak. Estimulazio kognitiboaz aritu da bera. Estimulazio kognitiboek garunen funtzioak aktibatzeko, mantentzeko edo mejoratzeko ariketa eta teknika multzue da. Hau da, pentsamentue, arreta, oroimena eta hizkuntzie bezalako gaitasunek lantzeko ariketak. Estimulazio kognitiboek garrantzitsue da gure garune osasuntsu eta aktibo mantentzeko, denporiekin eta bizitzeko hainbat egoeran ondorixoz, izen leike estresa, zahartzie edo gaixotasun bat, geure gaitasun mentalak edo funtzio kognitiboek ahultzen juteie. Orduan, estimulazio kognitiboek berreskue da plastizidade neuronala sustatzeko. Zer da hori?
da geure garunek egokitzeko eta konezio berrisek eiteko dauken gaitasune. Orduen, urtiek aurra dijusten einien plastizidade neuronal hori gutxitzen jutea. Alare baina ez da erabat galtzen, Eta estimulazio kognitibuek ekartzeuna da indertu eta lantzie eta horren ondorixoz funtzio kognitibo hosek hobetzie. Estimulazio kognitibuek laguntzeu badibidez arreta eta oroimenien, gero geure egunerokotasuneko jardueratan autonomixe sustatzen, buruko malgutasune eta sormena lantzen, eta hortaz aparte, helburuek betetzen guzela ikuste deunien, horrek gure aldartin eta autoestimane eragina dauke. Ariketak ezberdinak izan lehizke. Adibidez, oroimena lantzeko, hitz zerrenda ezberdin bat eman eta hitz hosek gogorau, arretan, denpora mugau baten aldan azkarren objektu bat identifikau, hizkuntzien, sinonimuekin lotuteko ariketak, edo adibidez silabak eman eta hitze osau. Funtzio esekutibuetan, hor sartuko ziren plangintza eta antolaketakin lotute dijusten ariketak. Egixe da, depende ze funtzio kognitibo ebaluau o landu nahi deun, ariketie zehatz-mehatz diseinau berdala. Orduen, ez da berdine oroimena lantzeko ibiltzean ariketa bat, eo hizkuntzie lantzeko ibiltzeana. Baino egixe da askotan ariketa berdin baten funtzio kognitibo bat baino gehiago lantzeala. Estimulazio kognitibue populazio osuei dago bideraute. Zahartzaruen adibidez narriadura moteldu leike, helduaruen rendimendu kognitibue landu eta mantendu leike, gaztetan adibidez oso egokixe izen leike bai ikaskuntzako, bai oroimenantzat, arretantzat, inhibitzeko gaitasunentzat edo plangintza batentzat, eta umietan antzeko zerbait, arreta lantzeko, hizkuntza lantzeko, oroimena lantzeko. Orduan esango genuke oso tresna baliagarrixe dela prebentzio moduen. Geure egunerokotasunien posible dau lantzie, adibidez idatziz edo asko irakurri ez, hizkuntza berri bat ikasten, puzliek, sudokuek, mota hortako jolasak inez. Askotan, geure egunerokotasunien rutina aldaketak asko laguntzebe, ze garunek berdu erronka txiki batzuk eukitzie. Ariketa fizikuek odolan zirkulazioen eta oxigenazioen laguntzeu, eta hortaz aparte neurotransmisore onuragarri batzuk askatzetu izango litzekeela, dopamina eta serotonina adibidez. Eta hortaz gain, elikadura orekau eta osasuntsu batek geure garune osasun mantentzen laguntzegu. Orduan, esango nuke oso garrantzitsua dela bai buru eta bai gorputze osotasun baten alkarrekin lantzia. Eta rotazioak landuko ditugu bizkarrezurrei mugimendu emateko orduan. Bi bezuak zabalduta, behatzak aktibatu, fastia hori ere zahartzeko ariketan, zabaldu ondo, oso ondo, eta saiatzen galdeak hau ez moitzen. Arnasa hartu eta botatzen, aztegea begirada eramaten, gero dortxalak berekin doaz, azkenik lumbarrak aldaka moitu gabe gelditu, arnasa hartu eta botatzen betik aztega itzultzen. Aktibatu, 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 hori da, eta beste aldeagoaz. Nire ustetan pilatesak bai balio gorputza zein buru aldetik lantzeko, emozio aldetikan edo estreskudeak eta aldetikan. Alde batetikan indartzen goazelako gure gorputza eta gu ondo sentitzegan ene hortan buru aldetikan de bai hobeto gaude, eta bestetikan pilateseko klasia jasotzen gauden hoietan gaude kontzentratuta pilatesan mugimenduan, gure arnasketan, orduan, ja kontzentrazio hortan kanpoko danataz pixkate baditu itegea, gero bestetik hande bai, arnasketa sakon hoietan gure tentsio horiek soltatzen goaz, eta arnasketa sakon horiek lantzian de bai lasaitu itegea. Bai, ordan meditazio, mugimendu bidezko meditazio bat bezala hartu daiteke. Nik uste patologiak prebenitzeko zein sendatzeko erabilgarri izan daitekela,
Sendatu ezatetenian gehien bat da, minan kudeaketa hortan. Tendinitis batian, baskotan behar dela igual muskulatura indartu eta horrekin gure mugimendu konpentsatio hori joiek da ez duet tendinitis hortan o tenosinoitis deitzen joan hortan inflamazio hori gehiago eragiten. Orduan, sendatu baino gehiago egiteuna da, landu eta bere onuretara o bere oinarrira itzultzen lagundu. Orduan, prebenitzeko sistema bezala guztiz baliagarri, bai kirolaritan, bai inkluso bizeretan esaten da, menopausia batian adibidez osteoporosi aldetikan, edo sindrome premenstrualetan min aldetikan, horra igeak geroz da gehiago investigatzen eta geroz da gehiago lantzen arlo horietan. Orduan, nik eguneko egon sinestet metodo honetan. Gaurko bizion saioan ikasi dugu gorputza eta burmuina zaintzea batera doala. Gogoratu, mugitu, estimulatu eta gozatu mugimenduaz hurrengo saioan berriro ikusiko dugu elkar.